Kaixo, limiteak eta jarraitasunari buruzko ariketak egingo ditut orain, bideo honetan, teoria apur bat ikusiko dugu eta gero adibidekin ondo ulertuko duzue, bale? Bueno, jarraitasuna, zer da funtzio bat jarraia? Bueno, jarri zuet hemen bi adibide desberdintzeko zer den funtzio bat jarraia eta ez jarraia. Bueno, ikusten duzuenez bideo grafiko honetan, funtzio hau marraztu aldut boligrafoa paperetik altxatu barik, bale? Ez dauka jausirik. Eta kasu honetan, bi puntutaraino funtzioa zuzen bat da, eta gero bi zenbakitik aurrerantz parabola da. Eta badago jausi bat bi puntuan. Orduan, hor ez da jarraia, bale? Orduan, noiz da funtzio bat jarraia? Pues marraztu aldudanean boligrafoa paperetik altxatu barik, bale? Ez dauka jausirik funtzio jarrai batek. Bale, zeintzuk dira beti jarraiak diren funtzioak? Bueno, zuzenak, beti dira jarraiak, gorakorrak, beherakorrak, baina beti dira jarraiak. Parabolak aurrak edo ganbilak direnean, berdin dio beti jarraiak dira. Funtzio polinomikoak, adibidez, x ber 3 funtzio bat, S forma daukana, beti funtzio jarraia da. Eta esponentzialak, adibidez, e ber x eta e ber minus x, beti funtzio jarraiak dira. Ikusten duzuenez, ez daukate jausirik. Bale? Bien, matematikoki nola jakin aldugu funtzio bat jarraia den ala ez. Bueno, badaude bi kasu desberdin. Lehenengo kasua da funtzioa razionala denean, eta bigarren kasua da funtzioa zatituta dagoenean. Bale? Orduan, hasiko gara lehenengo kasuarekin. Funtzio bat razionala denean, jarraia izango da puntu guztietan, baina behean daukaten zenbakiak 0 egiten dutenean, puntu horietan funtzioa ez da jarraia izango. Orduan, zer egin behar duzue jakiteko jarraia den ala ez? Pues behekoa berdindu behar duzue, berdin 0 eta despejatu. Kasu honetan, isa berbi izango da bederatzi, eta orduan isa izango da más menos 3. Orduan, 3 eta menos 3 puntuetan, behekoa 0 izango da, eta orduan funtzioa ez da izango jarraia. Orduan, funtzioa jarraia da, zenbaki erreal guztietan, minus 3 eta 3 puntuetan. Bale? Bigarren adibidean. Bale. Funtzio razionala da, ze badauka isa goian eta behean. Orduan, jakiteko zein puntuetan ez den jarraia, berdin du. Egiten dugu behekoa berdin 0. Vale? Orduan, x izango da formula erabiliz, bederatzi plus 16 zati 4. Orduan, lehenengoa izango da minus 2 eta bigarrena izango da 2 lauren, hau da, bat biren. Orduan, funtzioa jarraia izango da, zenbaki erreal guztietan, minus bat biren eta minus 2 puntuetan. Orduan, puntu hauetan jausi bat egongo da ziur. Bale? Orduan, funtzioa razionala denean, behekoa berdin 0 egiten dugu, ateratzeko zeintzuk diren puntuak, jausi bat dauden puntuak jakiteko. Bale? Jausiak egongo dira puntu hauetan. Bale? Venga, funtzioa zatituta dagoenean. Bale, funtzioa zatituta dagoenean, jarraitasun definizioa dago, matematikoki kalkulatzeko. Jarraitasun definizioa praktikan jarri behar dugu, bale? Eta, badaude bi pasu. Eta, orduan, ondorio bat aterako dugu. Bale? Orduan, bi pasu hauek eginda, oraintze kortatuko dizkizuenak, jakingo dugu ia funtzioa jarraia den ala ez. Bale, hori azalduko dut hurrengo bideoan. Venga, eskerrik asko.